Kaixo, ni Ladiz naiz, 3 urte duela Bergaran bizitzen ari naiz. Joseba naiz, Bergaran jaioa eta beti Bergaran bizi izan naiz. Kaixo, Ainhoa naiz, Bergarakoa naiz. Ni Markel naiz, Bergarakoa naiz eta 17 urte dauzkat. Leire naiz eta Bergarakoa naiz. Bueno, lehen Soraluzen bizi nintzen eta 14 urtekin etorri nintzen Bergarara. 18 urtekin lagun batek inbitatu niri Zarautzen hilabete bat pasatzea. Euskara gustatzen zitzaidan eta gero Debagoienera etorri nintzen. Euskara nire ama hizkuntza da eta gero txikitatik ikastolara joan ginen. Gure garaixan esan oso euskaldun izan, hor 70, 80 hamarkada horretan pixka bat nik uste dut garai honetan euskaldunagoa dela, indan lanagaitxik. Ama hizkuntza da, euskeria, nik txikitatik etxian euskeria jaso dut. Oin ni be ama naiz, eta gure etxian be euskeria da, nire senarra eta nire artean euskera zitzen dugu, eta umiei be euskera zitzen dut zeu. Orduan, alde hortatik euskera nire bizitzan nahiko presente dago. Txikitatik izan da nire ama hizkuntza eta txikitatik erabili izan dut bai etxian, kalian, familian lagunekin eta ingurudanean. Eta gaur egun berdin jarraitzen dago izaten, ikastolan ikasketekin, kalean lagunekin be ohiko hizkuntzen hori da, nahiz eta gero eta gehiago jotzen dugun erderara. Duela 4 urte hasi nintzen Bergarako euskaltegian, lehen ez nekien esebez, eta orain bi perfila daukat. Nire motivazioa eta nire arrazoiak argi daukat. 6 urteko alaba bat daukat, eta ni berarekin nahi dut euskeraz hitz egiteko. Gustatzen zait euskal kultura, betikoa, euskal musika oso politxa da, Benito Lertxundi, Oskorri, Urko, Gorka Kenner. Euskaraldian agobiziko txapa jantzi dut aurten. Edizio guztietan apuntatzen naiz, euskerian alde nagolako eta saiatzen naizelako nire egunerokotasunean euskeraz hitzen, eta orduan, hau da beste momentu bat eta beste aukera bat, ohiturak aldatzeko, erderaz hitzeko ohituria daukagun jentiakin, eta pixkatxo bat konstientia hau izeteko gure hizkuntza ohiturak zelakoak dian, eta pixkat indarra ipintzeko euskerian alde. Lehen aldiz parte hartu dut euskaraldian, eta belarri prest hartu dut. Ni gustatu naiz jendea euskaraz hitz egiten niri. Jarraituko dugu gure esfortzu euskararen alde. Euskaraldixan lehenengo edizioan be parte hartu neban, eta aurretikoan be bai, uste dut gauza ederra dela. Eta aurten pixka bat erronka bezala, bentsat ausartu naiz ikako txapa hartzen. Eta saiatuko nok pixka bat dakitzen hainean bentsat ikan erantzuten eta aldoten jentiakin ikas berba egiten. Umeak ikusi behar dute euskera garrantzitsua da, euskaraz egiteko, gure ohiturak, bere ohiturak, hori polita da. Eta, ni ikusi dut jendia txapakin nire txapa ikusi du, eta orduan beti egiten dute nirekin berba euskeraz. Bestela igual erderaz, eta nik ez du nahi hori, bestela ez dut ikasten. Aurten izan da lehenengo edizioa parte hartu ahal izan dutena, eta esperientzia oso positiboa izan da, azkenean ikuste zinun inguruko jendia eta ezagutze zinun parte hartzen zebiela, eta azkenean horrebe bultzatez otun azkenean bez, euskaraz ez berba itxera, eta azkenean horren alde burrukatze erakusteko herri honetan baukogula hizkuntza bat berezia dena. Aurtengo edizioan egonda berrikuntza bat bezala, 16 urtetik berako umiei be eskoletan eta behintzat Bergara mailan ipini jakoela txapa bat, eta orduan umien parte hartzea nik uste dut garrantzitsua dela eta da leku bat nun sustatu da benetan ohitxura honak gero iraun deixen be bai. Alabarekin, ilobarekin,
interneten ere, eta bueno, ni hizkuntzak gustatzen zaizkit, eta bueno, esfortzu merezi du euskararen alde esfortzu egitea uste dut. Nik uste dut Euskaraldixa dela petarduaren txispa, ez? Pixka bat, gentiai pixka bat 11 egun horretan, saiatzen bada eta pixka bat ohitura hartzen badau, jarraitzeko gauzia, ez? Azkenean, txapia simbolikoa izan arren laguntzen dabela, ez? Pixkat konstiente izateko, eta bueno, txipa aldatzeko eta esateko, ez, euskera zinbiotzut edo, euskaraz idazu berba, ez? Eta horrekin igual, naiz eta txapia ez auki urte guztian, saiatu biako ginela, inditxugune lorpen txiki horrek mantentzen, ez, denboran ziak. Nik esango neban Euskaraldixa da tresna politxe izan likela, azkenian jendia horta sohartzeko eta ohitura minimo bat sortzeko, eta azkenian kontzientzia bat pizteko ez, hemendik aurrera nahiz eta Euskaraldixan bakarrik eruan txapia, txapa hori nahiz eta presentziala ez izan, txapa hori gura hotan beti egon biko dela hemendik aurrera, euskaraz mintzatzeko eta euskara lagoa izitara zabaltzeko. Euskal kultura oso interesgarria da, hizkuntzarik gabe ez izango da etorkizuna.